Zaldibiko enpresa honetan, 21 ekoizle txikiren 150.000 arrautza maneiatzen dira egunean. Ale guztien segurtasuna bermatzeko hainbat kontrol egiten dizkiete. Egiten dugu bi eratara. Bat oilotegietan, eta hor erabiltzen dugu autokontrol sistema bat. Gero hona etortzen direnean hemen egiten ditugu nolabaiteko kalidade kontrolak. Arrautzen lehentasuneko kontsumo epea luzatzeari buruz beharrik ez dagoela diote. Gainera, arrautzaren kalitatea eta freskotasuna neurtzeko errutzetataz gain beste parametro batzuk ere erabiltzen dituzte. Importantena da ze edade hauken olioa eta nola gorde ban. Olio gazte baten arrautza 17 gradutan konserbatzen baldin bada, hilabete eta erdia guandio freskoa dago. Horregaitik da hain inportantea temperatura kontrolatzea. Temperatura gora berak baitira arrautzari kalte gehien egiten diotenak. Olioak arrautza erruten duenetik salmenta puntura iristen den arte, 2 edo 3 egun besterik ez dira pasatzen. 2 edo 3 egun horietan arrautzak sailkatu, markatu, ontziratu, ontzia markatu eta salmenta punturaino eramaten dira. Prozesu osoa beharrezko kontrol guztiekin.